Bertan bera utzi dute Urduñako Foru plazan egiten zen merkatua, koronabirusa dela eta. Tokiko ekoizleak baina ez dira besoak gurutzaturik gelditu. Elkarren artean antolatu eta etxez-etxeko zerbitzua jarri dute martxan. Azkenean gu baserritarrak, bertoko Orduñako, eskualdeko baserritarrak Orduñako merkatura gatozenak, merkaturik gabe gelditu gara eta baita ere bertoko bezeroak produktore gabe gelditu direnez, erabaki gendun WhatsAppen bidez salmenta zuzena martxan jartzea, WhatsApp bat bidalita, eskalera baten bidalita, gu orain gaur larun bat goizean etxez goaz eskalerak entregatzera. Egia esateko lehenengo astea da, jendea egia esateko jende pila bat eskatu du, batez ere Orduñakoak, normala danez, Orduñako merkatua zalako, eta egia esateko guretzako eta bezeroarentzako harrera ona eta posik. Bakarrik esatea, etxez-etxeko entrega hauek asterokoak izango direla, larun bat guztietan egingo dugula, aste guztia izango dela eskaera egiteko 688 765 telefonoan, WhatsAppen bidez, eta entregak zabalduko ditugula eskualde guztira, eskualde guztiko jendea eskatu digulako produktu. Orduan, animatu, astero eskatzera eta astebururo, larun batero, edukiko duzue zuen produktua zuen etxetan. Eskerrik asko.